Gabon denori astera goaz, pixkanaka, pixkanaka. Ontara ezkero pasea dugu lendabiziko aldapa. Kontu kontari lasai endenta ondora etorri itatiapa. Beraz lanean hasi beharko da kejatzen ari dirata. Gabonen zule hasi gaitezen beraz kejatik kejara. Geldi geundenak ea banola hartzen dugun abiada. Bapoa faldu ondorenean kantuan hasiko gara. Jubilatuak amabietan joaten baitira anotara. Amabietan beraz lotara ez badet gaizki aditu. Guk ere ala hobe genuke, baina egunak argitu. Amabietan nola joan gero ezin leike konprenitu. Edo eguerdian joan etxera edo erlojua gelditu. Eguerdian joan etxera erlojua utzi bestela. Kontua kontu hementxe gaude ia urtero bezela. Nik uste nuen entzule maite aurrez bazen ekitela. Bersoa farira siesta eginda etorri behar zen dutela. Arratsaldean siesta eginda zazpira kaldera gora. Dutxatu eta txukun jantzita afaritako txokora. Denak horrela etorri ezkero hainbat guretzat mejora. Orain norbaitek lo hartzen badu gure kulpa izango da. Hori saiestu nahi baldin bada beharko gara ausartu. Jubilatuen kasua zein den ez ote zara ohartu. Amaiketako erdi logalen nahi dute ohera sartu. Ta amabitan ohera sartu, ta ezin da lorik hartu.
muga jartzerik ez dizuet ba onartzen. Hau luze xamar joan litekela hasi nahi nuke ohartzen. Kostatu behar zaizue denoi amabitan oian sartzen. Beraz zergatik ari zerate deskafeinatu hartzen. Deskafeinatu bat hartuz gero ezin egon sustatuta. Entzunda gaude zuek almohada zaudetela gustatuta. Eskaza zuek kuba libre bat gaurko eguna ospatuta. Bersoa farira etorri behar da permisoa eskatuta. Baimena eskatu dute hori da gauza ziurra. Baino egindako denak onartzen ez dago gero xamurra. Orain oru jotxuria eskatzen bakoitzak bere apurra. Hauek dutena ez alda izango bihar goizaren bildurra. Ez dakit hori ala den aitor, ez zait ondo iruditzen. Generazio hortako askok berez bainaute etxunditzen. Buruko minan beldurrez dira, ta zure kezka hori zen. Edade hortan ohituta daude buruko mina eukitzen. Minez ez dakit izango duten akaso bai bero-bero. Bertsotan bertan sartuko zaie hainbat ideia genero. Orain kejatu arren lotako presarik ez dute edo. Guk kritikatzen gelditzen dira guk alde gineta gero. Guk kritikatzen geratzen dira koloreak kendu nahian. Lehenago ere ni fijatu naiz hor ezkerraldeeko mailan. Izketan hasita ezin gelditu bastante tonu alaian. Herri guztia larrutu dute afaritako garaian. Babai mingaina dantzan ibiltzen egin duten alegina. Nere belarri gorrietan deberen itzen eragina. Tarteka goxo, tarteka zorroz beren saioa egina. Edo zer esan dezaket eta beti aurpegi berdina. Tabelarriak igaro dira aitor txuritik gorrira. Orain bertara entzunez eta orain handikan begira. Herri osoa larrutu dute, baina poz bat badut tira.
Goenkaleko Maria Luisa eta Hortentxi bizi dira. Maria Luisa eta Hortentxi denak pixka deskolokatu nau. Baina norrantza begiratuta burura etorri zait rau. Haien joerak, haien ohiturak oraindik bizirik dirau. Baina ez dago Goenkalerik telenovela bat da. Telenovelak aurrera doa zaitor etapaz etapa. Ta horko maiko kuadreia aztertu nahi nuen nik pixkanaka. Afari osoan aritu dena izketan raka eta raka. Berso afarira etorri dira pelukeritik pasata. Esan orduko hola asita hilei gorantzatira. Utsalitzak elakari gabe etorri izan balira. Pelukeriti buelta emion da oso guapo jarri dira. Ta orain parre egiten dute zuritan eri begira. Hori esango zendulanekin, ta enago marmarrean. Egia da bai melen handirik ez degula bizkarrean. Pelukeritik pasata datoz ez horrazkera txarrean. Guri begira sentitzen dira ispiluaren aurrean. Ispilua izan edo ez ikusten ditut primeran. Pelukeriko horrek mesede ingo die aukeran. Zenbat saiatu diren gugatik araze pentsatu dedan. Gaurkoak egun handia behar du jubilatuen agenda. Aitor ausartu egin zara ta hain zaude boro ondateko. Ausarta inoiz geralitek eta jubaldarta torpeko. Egun handiak jubilatuntzat zuzato zela tarteko. Baina ez dute lagunik behar Benidorrera joateko. Banekienik lehenago edo gerogo irtengo zela. Jubilatuak Benidorrera oso pozik doa zela. Ara joan eta handenek topo ara sorpresa itzela. Hango ondartzak izan behar du pasarela bat bezela. Benidorrera iritsi gera, jubilatuak bezela.
Ondartzan pasa eguna eta gauean ase esabela. Euskaldunekin betetze omen da, han playako pasarela. Baltzenekin zuk Benidorren batzoki bat dagoela. Ara joan eta ondartzan zehar pasioa eta trotea. Euskal Herria ustutzen data, are jotzen dut topea. Ze jubilatuan dana doan, populuan ze kolpea. Harrigarriña ez alda sustrai, bat bakarrik egotea. Naize guzkiak egiten dien buru bihotzei mesede. Ta hemengo askok izaten duten bertara joatea xede. Han batzoki bat egotea itor normal alda ala fede. Benidorrera joaten altzen Sabinoara naere. Argumentuak bota dituzu zu kolpetik izen haundiz. Ez te datorik baina baneuka bezela egingo detiz. Sabino Arana joaten altzen Benidorrea hainbat aldiz. Joango zenbait garaiaietan insersorik izan baliz. Sabino Arana aipatu dugu, Sabinotak gainontzeko. Nahiko aldira Euskal Herria eta Benidor ontzeko. Ni Benidorra joango nintzake jubilatuen antzeko. Izane premi galanta daukat eguzki pixka hartzeko. Eguzki horren bila altzoaz, ala dezu iradoki. Eta aukera hori ukatu behar alda lagun bati. Benidorrera zoazu lasai sustrai gozatu egoki. Maletan ziur nor nahi daukala zuretzako ainatoki. Lehenago ala esan dizuta aitor Benidorra noa. Ea asetzen dudan ondartza eta eguzki moroa. Baina lehenengo hemen bildu nahi nuke protagonismoa. Zerri guztitan ez da egongo, hain batzoki modernoa. Askotan dago armarri handi bat, ta badago ikurriña. Arrizko hormak eta sabaia, sarri egurrez egina. Baina gaurkoa modernoa da, beste gauza bat jakina.
Obe genuke besteok ere hain modernoak bagina. Handia bota duzu aitorta, horretan ados gaudenio. Hemen elkartu garen ezkero gizoneta andereño. Dekorazioai begira gaude, ta ene zenbat engaño. Hormak tintatzen erresago da, personak aldatzen baino. Hori sinistu beharko dizut, zure ahotik irten da. Zu jakin sua baitzera sustrai ez nola alako prenda. Hormak aixago jazten direla, zer espero zenuen ba. Baina pintura pixka batekin edo zein mejoratzen da. Kontua kontu dena moderno, pintura eta zimendu. Egin zuenak aitor badauka nahikoa merezimendu. Galdera daukat ordea hemen, afaltzen zeari ginen gu. Izane horko ate horretan, batzargela ipintzen du. Batzargela ipintzen badu ze demonio ote da. Etorri gera bildu nahiean bilera gela batera. Baina nolako bilera egin horretan dago aukera. Zea jola du zer den aurrean, karpeta edo platera. Izan karpeta, izan platera, zukustu eta bakea. Baina arrisku bizian zabiltz, aitor zentratu zaitea. Hemen bildu gara esan duzu, haimen diruze maitea. Peligrosoa ez alda oso, hemen bildu esatea. Bildu gerala esan dut eta aldamenetik atake. Adiskide hau gaizki pentsatzen aritzen baita jotake. Bildu esan da adiskideak aserretu altzerate. Edo zer egin aldugu esan da zer esango zenidake. Nik galdera bat egin dizut da zuk erantzun duzu burla. Zure partetik horrelakorik enun espero sekula. Edo zer egin aldugu esan, taran ere formula. Nik espero dut Euskal Herrian, Podemosek ezin dula. Ze pop
populista zabiltzan sustrai, betiko bidetik tira. Ara kandelak ere badatu, maiaren erdira. Jarri nahi zorren eta beste baten, dizira printzei begira. Aprobetxatu horrelakoak, urtean behingoak dira. Espero gaur arte notizia heldu da, kandelak bitarte barka kanta mozteaz, taritzeaz torpe. Mila zorion Miren, zuri txalo fuerte, baina zuk ez dauzkazu amazazpi. Hori emozioa ta hori ikara, bikandelaz jantzita aurrean kikara. Esaten hasi eta posible aldaba, ez dauzkazu amazazpi bertatik bertara. Eta zer inporta du pozik jarri bat? Eta zer inporta du pozik jarri bat? Emaiozu egin kasa, nahi zuen modura. Mirenen gana itzul gaitezen kantura. Pasteltxoa ikusita, emozionatu da. Baina errespetatu nahi bada ohitura, gaurko erronda beraz, Mirenen kontura.